nik hasi nintzen hori indela 25 urte. Zau negozioa izan nire isekorena, eta nik justo horraldikara hortan gelditu nintzen Bierbarik, lan egiten eban gazte izen, eta justo zelan neukean lanik hasi nintzen ementzez, eta bueno, ondo. Aldi batetik ondo, ze justo aldikara hortan, jente asko goten zanetzean eta kontsumitxo gehiago egiten zanetzean, ze jente guztia goten zanetzean, eta bazkaldu eta faldu egite banetzean. Eta bestean, ostean otxan dion zelan jente asko kanpoan egiten duen, bazkaldu eta gauzak egiten du kanpoan. Alde batetik ondo eta beste aldetik txarto. Alde batetik ondo, zentxe lan gehiago daukat, beste aldetik txarto, herrian gero eta komertzio gitxi badago, beste ohitura batzuk hartzen da jentie, jartzen da zentro komertzialera handitara eta han erosten daudana, eta bueno, alde batetik txarto, gero eta gitxio txarro da, herri batentzako. Ni pentsetan dut puta bat izango zala, jente nauzia ezin da mugitu txandiotik, erretxikitetik, eta ez zeben aukiko hori gaztien moduen, kotxe hartu laikela eta jende dela gazteizera, ero besteleko batera arrainera ostera eta jente nauzia ezin du. Gehien bada lan egiten duen jentea, zelan egun guztia, ero parte, kanpoan dago, erosten du WhatsApp asko goizean, eta ni biel dutien dut argazki batzuk eta zer dakaten, eta eurek eskatu egiten dure, eta gero hartzalden bakarri da bilatu erosketak egiten dure. Bai eta ondo, niretzako ondo, eta horrentzako petzetako ere bai. Zer, meze bat itien zepe bai eurei. Nik pentseta ondo, ikusten dutena dagoela, zozer, erosten dagoela eta daukiela emozio bat, eure betokatu lekela diru bat, erosketa batzuk egiteko egian zehar hori. Merki hauek, da bonoa direz, eta horren bonoak ondo dago, diese €1 herrian gaztetako eta ondo dagoela. Ondo.